Zuen sorterrian, bai Aimarri Auritzen eta zuri Durangon, kale baten izena jarri dizuete. Hasieran apal-apal hasi zineten, ez da beharrezkoa eta halakoak esanez. Baina gero arrotzen joan zineten, eta ja nik uste dut fanfarroitik pasatzen hasi zineten. Ai pertsona bat, ego bat nola, noraino puztu dezaken, ze kale horren azken aldean dagoen rotonda baten, obra txiki bat egiteko eskari bat egin berri naiz aurten, garagardoa botako duen iturria jar dezaten. Auritz herria erdalduna da, nik euskaldundu dut sustu. Bertso txiki bat botatzen dut ta denok belarri puntak xut. Lehenik argazki txiki bat hartu, ta gero autografo batzuk. Lehenago aski umila nintzen, baina ja arrazoirik ez dut. Durangon dagon kale luzena orain dugu Iturriaga. Ta ez dakinik badago inor, Bilbon be beste bat bada. Orain bizitza hala doakit bakarrizketa erara. Aldamenean entzun zaituta, barka baina zu nor zara. Aimar Karrika deitzen naiz eta ia herriko alkate. Adi ezazu nere abizena ez dugu kasualitate. Iturriaga Durangon dena edota Bilbon aparte. Jakin ezazu guzti guztiek nere izena daramate. Nik enekien ta abizena zegokizun esatea. Izen hautua ez da izaten, udal batzetan xakea. Beraz karrika denek daukate zure izenaren partea, baina hori ez al da neurri batean anonimoa izatea. Nere izena behintzat jendeak badu nun irakurri han. Nere etxeko kalean edo eta zure iturrian. Ta bigarrena Iribarren dut, kale estu bihurrian. Duquesa de Albak baino lur gehiago badaukate Euskal Herrian. Hara Auritzko inorretzena, Goren graduan jarria. Hasi karrika gero irribarren, honek dauka ekarria. Oso hiritarra ta kaletarra, halaxe iragarria. Baserritarren papelean etzan, hargatik sinesgarria. Nere aita ba artzaia dugu ta aitatxi ala zan ba. Oraingo moda egia erran ni nabil ezin jasan da. Haurtxo bat jaio Ta Aimar izena, bestea jarri Ta Aimar Danba. Pilotangatik dela uste da, baina neregatik.